Emakumezkoen taldearen denboraldi aurreko bigarren partida, Getxoko Faduran jokatu zen, hor zegoen 11koa, Bordeleko Girondinsen aurkako neurketaren ostean 4-2 porrotarekin amaitu zena, zurigorriek berriro ere Frantziako talde bat izan zuten aurrez aurre. Soiozek Angel Villacamparen jokalarien bultzadari ezin izan zion eutsi, partiduaren 8. minutuan Lehoiemen jokaldi bikain batean Nekanek hegaletik erdiratu eta Jule Makorrezek baloia sarera bidali zuen bata eta utzekoa eginez. Aurrelari gasteiztarrari egineko falta baten ondorioz, Eunateren eskerkada aparta batek, falta jaurtiketa baten bitartez, 2 eta utzekoa jarri zuen markagailuan 23. minutuan. Soio taldea, amore eman beharrean, ate zurigorrira arriskua sortzen hasi zen. Ondoz ondoko, 2 jaurtiketa zutoinera bidali zituen, hor zegoen aukera, eta azen olako jaurtiketa. Gero Andere Leginak oinekin bikain urrundu zuen talde frantziarra atsedenaldira golik gabe joateko. Aitor Elizegi presidentea emakumezkoen taldeak etxean egindako estreinaldian egon zen, baita Iraia Iturregik zuzentzen duen eskumendeko taldea ere, eta bigarren zatia hasi eta 2 minutura Lehoiemek beste gol bat lortu zuten Ane Azkonaren eskutik, korner baten ondorioz, atezain frantziarraren utzegite bat aprobetxatu eta gero, 3 eta utzekoa izan zen, eta Azkonak berriro ere protagonismoa hartu zuen eta Maite Orosekin batera egindako jokaldi bikain bati esker, aurrelariak 4 eta utzekoa erdietzi zuen. Azkonaren bigarrena hain zuzen. Villakampak atea utzean ustea zuen helburu, baina partiduaren azken txampan izandako neurrigabeko tarte batean Soiozek oreko gola sartu zuen eta Bodinen eskutik korner baten ondo. Azkenean 4 eta 1 garaipena zurigorrientzat Faduran denboraldi aurreko bigarren neurketan.